Gregorrek komoda zahar astuna lekuz aldatzen entzun zien bi emakume ahul haiei, arrebak bere gainartzen zuelarik aleginik handiena, hark bere burua behartuko ote zuen beldur zen amaren oharrak aintzat hartu gabe. Luzaroan aritu ziren, ordu laurdeneko jardunaren ostean, komoda bertan ustiaren alde mintzatu zen ama. Batetik, astunegia zelako. Ez zuten amaituko aita etxerateko, etortzerako, eta komoda gelaren erdian ustea traba handiagoa izango zen Gregorrentzat. Eta bestetik, ez zegoelako batere argi Gregorri mesede egingo zionik altzaria lekuz aldatzeak. Amari kontrakoa iruditzen zitzaion. Horma utzik ikusteak bihotza negabetu zion, eta zergatik ez zitzaion Gregorri berdin gertatuko, ura aspalditik ohitu baitzen bere gelako altzari haietara, eta bondan abandonatuta sentituko zen gela hutsean. Eta gainera, amaitu zuen amak, isil-isilik, xuxurtatzen bezala, auskalo, non zegoen Gregorrek ahotsaren doinua ere entzun ez iezaion, hitzak ez zituelako ulertzen komentzituta. Gainera, altzariak baztertzeak ez aldu adirazten hobetuko den esperantzari uko egin, eta bere kabuz hor konpon uzten dugula. Nik uste dut gela lehen zegoen bezala dukutzia dela honenan. Gregor berriro gugana itzultzen denean dena berdin aurkitu dezan, eta bolada honetaz errazago ahaztu dadin.